Beste urte batez, Santa Luziako baratza hazitegian aurkitzen gara. Orain artekoak zikloa bukatu eta langile berri batzuei emango die testigua. Kasu honetan eta datozen urte hauetarako Aitor Olarra eta Lourdes Rodríguez izango dira proiektu honetan parte hartuko dutenak. Garai berrien hastapenekin ideia berriak ere badatoz, ez? Eta azpimarratzen dugu horietako bat ostiral honetan urriak 19an bilketa eguna edo picking day, ez? Delako hori burutuko dugu. Hitzordua atxaldeko 4:00 izango da, geldituko gara Samanigoko aparkalekuan, eta ideia da baratzera orain arte hemen landatutako barazkiak eta modu berezi batean jasotzea. Ezagutzea, baratza zer den eta ezagutzea, astebururako behar ditugun barazki horiek hemen bertan jasoko ditugu, eta aldi berean ere jaso genitzazke lanean egon diren horien esperientziak. Ez da erosketa egitea bakarrik baizik eta pixka bat ezagutzea, ez? Nondikan datozen barazki hauek eta honi buruzko zerbait jasotzea, ez? Ekintza honek bat egiten du Jan Tolosaldea ekimenaren filosofiarekin. Bertako ekonomia eta elikadura garatzen laguntzen duelako. Ilusio berezia daukeu, guk Tolomenditik Jan Tolosaldea ekimena lehengo urtetik ibilbide bat egiten hasi zen, eta aurten bultzada handiago bat ematen ari gatzaizkio ekintza desberdinekin, eta horietako bat hau, ez? Hemen ostiral hontarako proposatzen deun ekintza hau, picking day edo bilketa eguna edo uzta eguna edo nahi bali madeu gurean esateko. Helburu nagusie lehenengo sektorea baserrie sustatzeko bertako produktuen konsumoa sustatzea da. Ulertzen deulako bertako produktuen konsumoa eginez, nolabait bertako ekonomia garatzen laguntzen deula, bertako ekonomia garatzeakin batea, bertako herritarron eta eskualdea osatzen dugun herritarron bizi kalitatea, bizi baldintzak, ingurumena, kultura eta hainbat gauz sustatzen diteula uste da, ez?